Blokeoa dela eta Comisiones Obreras, LAB, UGT, ESK, CGT eta CNT sindikatuek greba deialdia egin dute gaurko, biharko eta azaroaren birako. Lan hitzarmena berritu gabe dute eta negoziazioa ez atzera ez aurrera dago. Sindikatu guztiek deitu dute lan uztea, baina lehen aldiz zatituta egin dute. Alde batetik gehiengoa osatzen duten sindikatuek egin dute deialdia eta bestetik ELAK. Asteartean bildu zen negoziazio maila, baina ez zen akordiorik izan sindikatuen eta patronalaren artean. Comisiones Obrerasek, ELAK eta LABek emandako proposamena baztertu zuen patronalak. Sindikatuen ustez, enpresen ordezkariak ez dira gai langileen aldarrikapenen mailako proposamen bat aurkezteko, izan ere, patronalaren soldata eskaintzak ez du langileen erosahalmena bermatzen. Uneko 85 ingurukoa izan da jarraipena eta Durangaldean gainera ia erabatekoa manifestazioa antolatu dute eguerdian, Iurretatik Durangora hitzarmen duin baten alde Bizkaiko metala greban, lelopean. ELA sindikatuak berriz beste manifestazio bat antolatu du Erandion grebara 52.000 langile zeuden deituta. Hori bezala oso bestelako irakurketa egin du patronala, ohar batean azaldu duenez, sektoreko langileen 27%ak soilik bat egin du lan uzteekin eta adierazi du sindikatuek beren estrategia aldatzea espero duela. Gabon, manifestazio bana deitu dute gainera sindikatuek. ELAK Erandion egin du berea, 11:30 metroko geltokitik. Aldiz, Comisiones Obrerasek, LAB, UGT, ESK, CGT eta CNTek deituta, Iurretako kulturetxetik abiatu dira manifestazioan eguerdiko 12etan. Jarraipen nahiko zabala izan dute. Sektorea beste behin ere oso argi hitz egin duela gaurko egunarekin eta fementzat mezua oso argia dela. Ez dutela beraiek mahai gainean jartzen dutena onartzen. Emaitza oso zabala izan da Bizkaiko metalgintzako greba 4. egun honetan. Eta, bueno, 85 edo inguruko jarraipen bat izan degula esan dezakegu jada. A ver, tiene que tomar nota de que los trabajadores y las trabajadoras estamos en la calle para defender nuestros derechos y el derecho, como no, a renovar nuestras condiciones de trabajo de una manera digna. Bestelako lerroburuekin jarraiki, zaharretxeetako langileen prekaritatea salatzeko beste greba sorta bat izan zen atzo Euskal Herrian. Lurralde bakoitzeko egoera desberdina da eta askotarikoak izan dira aldarrikapenak. Gipuzkoako zaharretxeetako langileek urteak daramatzate hitzarmen baten alde grebak egiten, bi helbururekin. Lan baldintza duinak lortzea eta sektore feminizatu eta prekarizatu horri gizartean behar duen lekua ematea. UGTek duela hilabete batzuk sinatu zuen hitzarmena 8%ko ordezkaritzarekin. Horrek egoera okertu duela azpimarratu zuen atzo LABek eta zaharretxeetan beste borroka ziklo bat abiatuko dutela adierazi. LABek deituta halaber, 60 pertsona baino gehiago bildu ziren Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean, esentzialak gara erresidentzietako langileak borrokan lelopean. 7 greba egun antolatu ditu Bizkaiko nagusien egoitzetan eta atzo izan zuten lehenengoa. Nafarroan berriz, 3. greba eguna izan zuten atzo zaharren egoitzetan LAB-ELA eta UGT sindikatuek deituta. Urtebete daramate baldintza duinak bermatzeko hitzarmena eskatzen, baina patronalek ezezkoa ematen dute etengabe eta salatu dutenez Nafarroako gobernuak ez du ezer ere egiten haien alde. Gasteizen ere kalera atera ziren atzo LABek eta ELAK deituta. Ordea, Gipuzkoako Ogasun eta Finantza Departamentuak abian jarri du fiskalitatean ideia berritzaileak proposatzeko 2022ko edizioa, besteak beste, iruzur fiskalaren aurkako borroka erraztuko duten ideia edota tresna berriak garatzeko helburuarekin, hain justu iruzurrari aurre egiteko tresnetako bat datorren asteartean abiaraziko du Aldundiak. Ticket buy sistema da. Irune Iarza Gipuzkoako Ogasun zuzendariak 11 azaldu dio tresna hau baliagarria izango dutela iruzurrari aurre egiteko entzun.
Bueno, Ticket Buy azkenean da fakturazioa online egiteko sistema bat, ez? Eta horrek emango diguna gazenari da eragiketa ekonomiko bat dagoen momentuan, ez? Guk eragiketa ekonomiko horren informazioa momentuan jasoko dugu. Eta horrek bai emango digula informazio asko Gipuzkoaren ekonomiari buruz, eta baita iruzurraren burruka horretan gure lana hobeto egiteko aukerak. Iberdrolak mozkin ikusgarrien berri eman du. Argindar konpainiak 3.104 milioi euroren irabaziak eskuratu ditu aurtengo lehen 9 hilabeteetan. IACP berean baino 29% gehiago. Ordea, energiaren garestitzearen ondorioz, iritsi da prezioen gorakada eta Euskal Herritarrak pobretze betean murgilduak direla, enpresa energetikoen irabaziak gorantz doaz. Jon Bernat Zupiri ekonomistak egin du gaur gurean uneko goraren irakurketa adi. Dakogun gure Euskal Herri txikian, apurtxo bete Frantzian aldean kokatzen ari gara oraindik, hau da, ez dira zerga berriak iragarri, ez dira oligopolioaren gaineko neurriak onartzen edo trabak jartzen dira, ez bakarrik orain, baizik eta ondela hilabete batzuk baita ere. Orduan, nik uste dut historian finkatu behar dela pulsio bat, herri gisa, kasu honetan justizia sozialen alde eta krisi energetiko neri aurre egiteko eraginkortasunaren bidezko politikaren bidez. 4 hilabete pasatxo denbora hori iraundu osorik, joan den ekainean Iruñeko Foruen plazan jarri zuten Nafarroako banderak. Erraldoia da bandera bera, 8 metro luze eta 12 metro zabal ditu, 30 metro luze den mastatik zintzilik. Erraldoia baita Iruñeko udalak horretara bideratutako dirua, 180.000 euro inguru. Hasierako aurrekontua ia bikoiztuta ere, bandera ez da ongi ohitu Iruñeko eguraldira. Joan den irailean, ura eraitsi behar izan zuten, izan ziren haizeteengatik. Garaiz, ibili ziren eta bandera etzen kaltetuta irten, ez ordea, oraingoan egunotako haize zakarrak mastaren puntan harrapatu du bandera eta arraildu. Egin da atzo bertan eraitsi zuen Iruñeko udalak. Ikusteko dago zer gertatuko den hilabete batzu esastindu duten bandera erraldoiarekin. Iruñeko EH Bilduk galdetu du zuzenean Enrique Maia Upeneko alkateari zehazki ea berak nahi duen bandera ordezkatzekotan berak ordainduko duen, aseguruak ordainduko duen edo beti bezala irundar guztien artean ordaindu beharko dute. Nafarroako hizkuntza zonifikazioaren mapa ikusi besterik ez dago, egiaztatzeko zentzugabea dela, ez duela hanka eta ez buru. Horrela mintzatu zen Iraia de la Torre hor dago elkarteko kidea pasaden asteburuan Tuteran, 100 lagun bildu zituen manifestazioan. Nafarroako hizkuntza banaketa gainditzea nafar guztientzako mesedegarria litzatekeela aldarrikatzen dute, eta auzi linguistikotik harago doan auzi bat dela. Konexioa egin dugu gaur Iraia de la Torre zonifikazioaren aurka egiteko sortu den hor dago elkarteko kidearekin entzun. Leku horietatik ateratzea. Azkenean herriberan dago leku bat bazter batean, eta gure helburua da pixkat leku horietatik hori ateratzea, eta hor pixkat egiteko edo pixkat instartzeko guretzat, eta guretzat herriberakoak bezala, bebai da gure hizkuntza, eta daukagu eskubide hori erabiltzeko euskara, ikasteko euskara gure lurraldean. Ikasle abertzaleak mobilizazioak egin ditu gaur ego Euskal Herriko hiriburuetan. Doako eta kalitatezko hezkuntza unibertsala defendatzeko egin dituzte mobilizazioak EAEko hezkuntza legeak segregazioan sakontzen duela iritzita. EAEko hezkuntza legearen eta erreformen kontra eta langile klasearen interesen alde antolatzeko deia egin zuten ikasleek mobilizazioak antolatzerakoan doako eta kalitatezko hezkuntza unibertsala defendatzeko. Izan ere, haien arabera modu inposatzaile batean egindako prozesu baten emaitza da legea. Eta kulturan ohi bezala azkena rock jaialdia, rock musikaren eta haren aldaeren erakusleioa izango da hurrengo aldian, eta rock musikaren ikur nagusietako bat izango du kartelburu, Iggy Pop, abeslari estatubatuarra Nerea Garzia. Iggy Pop, Razin eta Lucinda Williams izango dira 2023ko azken rock jaialdian, ekainaren 15-tik 17 Mendizabalan izango da, eta urriaren 28-tik aurrera sarrerak salgai egongo dira. Aurtengo berrikuntza gisa jaialdiak gazte bonua jarriko du
15 eta 23 urte bitarteko publikoarentzat. 14 urtetik beherakoentzako sarrera doakoa izango da. Eta kiroletan emakumezkoen eta gizonezkoen 2023ko Frantziako Tourreko ibilbideak aurkeztu dira. Gaur goizean Parisko Biltzar jauregian. Tourra Bilbotik abiatuko da datorren urtean eta lehendakariak bere hitzaldian nabarmendu duenez, aspaldiko ametsa ia bihurtu da entzun. Aspaldi amestutako Grand Depart Pays Basque egia bihurtu da. Aukera horrek sortzen dizkigun emozioak partekatu nahi ditugu eta datorren urtean gure kale eta plazetatik barrena ibiliko den Tour handiaren bidez, Euskadi zer den eta zer izan nahi duen azaldu nahi diogu munduari. Bizkaiko metalgintzako langileak goizean mobilizatu dira akordioa kalean lortze aldera, izan ere, gaur bertan hasi dute Comisiones Obreras Lab eta UGTek 3 eguneko grebaldia bihar eta azaroaren 2an egingo dituzte urrengo lanuzteak. Elak bere deialdi propioa egin du Bizkaian egun horietarako. Guztira sektoreko 52.000 langile daude deituta lanuztera. Aiara Durreta lankideak azalduko digu jarraian nolakoa izan den greba eguna. Bizkaiko metalgintzan greba eguna dute. Lan hitzarmenaren negoziazioa hasi zenetik deitutako 4. greba eguna da. Hori bai, oraingo honetan ez da egon batasun sindikalik. Izan ere, LAB, Comisiones Obreras, UGT, CGT, CNT eta SK sindikatuek batetik protestara deitu dute eta LAB sindikatuak bestetik. Edo nola ere, grebaren jarraipena oso zabala izaten ari dela adierazi dute sindikatuek. Hain justu 185ko jarraipena izan duela grebak adierazi dute. Bizkaiko metalgintzako grebak 185ko jarraipena izan du. Emaitza oso zabala izan da Bizkaiko metalgintzako greba 185 edo inguruko jarraipen bat izan degula esan dezakegu jada. Jarraipen zabala ukitzen ari dela berriro be Bizkaiko metaleko grebak. Erabateko jarraipena izan du lanuzteak, aurrekoek baino askoz gehiago gainera. Gero beste enpresa potente eta garrantzitsuenetan ere jarraipena oso ona izaten ari da, adibidez Nemak enpresan, Artetxe enpresan ez da gaur produkzioa aurrera aterako, Tekunin ere jarraipena oso ona, Difen, Ormazabalen aurreko greba baino handiagoa izaten ari da jarraipena, orduan beraz zentsu horretan oso pozik. Tiene que valorar también lo que ha sucedido hoy es la patronal del sector. FEDER tiene que tomar nota de que los trabajadores y las trabajadoras estamos en la calle para defender nuestros derechos. FEDEN patronalak lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzea eskatzeko urriaren 27ko eta 28ko eta azaroaren 2ko lanuztera deitu dute sindikatuek. Eta fementzat mezua oso argia dela. Ez dutela beraiek mahai gainean jartzen dutena onartzen, ez dutela onartzen ez eukitzea soldata igoerak erosalmenak ez dituztenak bermatzen, ez dutela onartzen atzera pausurik, eta nahi dutena da lan baldintzak eta bizi baldintzak duina. Hala ere, beste grebetan ez bezala ez da egon batasun sindikalik. LAB, Comisiones Obreras, UGT, CGT, CNT eta SK sindikatuek deitu dituzte mobilizazioak batetik eta elak bestetik. Bizkaiko metalgintzako lehenengo greba egunean goizetik 100 langile elkartu dira Erandion eta Durango aldean. Lehen horretan ikusi genken modun, Googleako piketeroak egon gara Azua eta Erandio inguruan, eta hor mugimendu oso gutxi zegoen, eta ikusi duguna da, jarraipen zabala zegoela piketea mugitu den lekutan, ez? Grebalariak indarrez eta gogotsu batu dira egun argitu aurretik. 5 aurrera pikete informatiboak egin dituzte. Goiza lasaia izan da, alabaina tentzioguneak ere egon dira. Ertzainek langileak atziki eta inguratu baitituzte. Pikete informatiboa lasaian izan dugu egin, baina azkenen Eusko Jaurlaritza bidali du ertzaina
saiatzea gure greba eskubide hori ekiditzen nolabait. Salatu behar dugula Ertzaintzaren jarrera gaurko egunean, goizeko 5:00 piketeen atzetik ibili da, piketearen lana oztopatzen, jendea identifikatzen, inkluso jendea identifikatzen kafe bat hartzen zegoenean. Bada, Bizkaiko metaleko 52.000 langile deitu dituzte grebara. Eta 10 langiletik ia 9 kalera atera dira lan baldintza eta soldata duinak aldarrikatzera. Bestalde, ikasle abertzaleek hezkuntzan ofentsiba kapitalista gelditu lelopean antolatu dituzte ostegun honetan Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan egin diren mobilizazioak doako eta kalitatezko hezkuntza unibertsala aldarrikatu dute. Despolitizatzen eta idiotizatzen gaituen hezkuntza ereduaren aurrean ikasleon adinearen garapen askerako eta pentsamendu kritikoa sustatzeko hezkuntza ereduaren alde borrokatuko dugu. Hezkuntzan bizitzen ari den ofentsiba kapitalistari aurre egin eta hezkuntza sistema sozialista aldarrikatzeko. Ezer baino lehen, ordea, mobilizazio hau hemen amaitzen ez dela adierazi nahi dugu. Erreforma garai honetan antolatzeko naiz mobilizatzeko beharra agerikoa da. Ekonomiari begira, bigarren hiruhilekoan baino 2.200 langabe gutxiago egon dira hirugarren hiruhilekoan, esan bezala, Hego Euskal Herrian, hortaz, langabezia tasak 8,8tik 8,5 egin du behera. Ine Espainiako Estatistika Institutuaren datuen arabera, 2021 urtearen amaieratik 2022aren hasierara, igoera txiki bat egon bazen ere, 2022ko bigarren eta hirugarren hiruhilekoetan bera egin du langabezia tasa horrek. Sexuka emakumezkoen langabezia tasa gizonezkoena baino handiagoa da oraindik ere. Lan sektoreari begiratuz gero, zerbitzuetan lan egiten dutenak dira gehienak. Landunen 71,1%ek jarduten dute zerbitzuetan eta 21,8%ik industrian. Eraikuntzako langileak landunen 5,6% dira eta 1,5% berriz lehen sektorekoak. Baina bada besterik, Eusko Jaurlaritza ITP Aeroren akzioduna izango da 6% parte hartzearekin. Euskal Finantzen Institutuak kudeatzen duen finkatuz funtsaren babesean egin dute operazioa eta Gasteizko gobernuak ohar batean adierazi du helburu nagusia konpainia aeronautikoak EAEn duen industria proiektuari eustea izan dela. Itxitako akordioaren arabera Jaurlaritzak bere partaidetza bermatu du ITP Aeroren administrazio kontseiluan. Gasteizko gobernuaren hitzetan, Europa mailan aeronautikaren sektorean erreferentea den enpresetako baten akziodun izateko eta administrazio kontseiluan egoteko aukera aprobetxatu nahi da enpresa, hemen errotzea lehenetsiko duen industria proiektu bat sustatuz eta enplegua sustatzea bultzatuz. Jaurlaritzaren hitzetan, ITP Aerok abian jarritako hazkunde planaren aldeko apustua egin du eta ziurtatu dute teknologia berriak eta ikerketa eta garapena erdigunean jarriko dituen egitasmo anbiziotsu bat dela. Ordea, Volkswagenek ibilgailu elektrikoa garatzeko ia 400 milioi euro jasoko ditu Europako funtsei esker ekonomia berreskuratzeko eta eraldatzeko proiektu estrategikoetatik hain zuzen ere. Pozik azaldu da enpresa batzordea albistearekin elektrifikazioa eta etorkizuna bermatuko duelakoan baita Nafarroako gobernua ere. Diru kopurua behin-behineko ebazpenak esleitzen zuen, baino gehiago da ia bikoitza. Elma Sainz, Nafarroako gobernuko bozeramailea. Una cifra importantísima, una cifra que supone el mayor paquete de ayudas públicas de la historia. Una buena noticia para la factoría de Landaven por cuanto apuntala el objetivo de seguir siendo una referencia dentro del grupo
ante los retos presentes y futuros que vienen por delante. Como les digo, esta noticia no es sino un refrendo del compromiso de diferentes gobiernos, de la importancia que tiene, tanto para el Gobierno de España como para el Gobierno de Navarra, el sector del automóvil y, bueno, pues por supuesto, los fondos europeos. Eta Siemens Gamesak haize erroten osagai batzuk ekoizteari utziko dio eta zerbitzu hori beste enpresa batzuen eskuetan utziko du. Hala Eusko Jaurlaritzako iturriek baieztatu dutenez, orain arte pieza horiek egiten dituzten lantegiak salgai jarriko ditu, tartean Asteasun eta Mungian dituenak. Gauza bera egingo du Espainian dituen beste 6 lantegiekin ere. Asteasuko lantegian 250 beharginek egiten dute lan, Mungiakoan berriz 70 hilabetetan galerak izan ondoren estrategia erabat aldatu eta enpresa berregituratzeko prozesua abiatu zuen urtearen hasieran Siemens Gamesaren buruak. Prozesu horren harira irailean jakinarazi zuen munduan 2009 langile kaleratuko zituztela. Horietatik 475 Espainiako eta Euskal Herriko lantokietan. Gerora jakin denez, 475 horien artean bulegoetako langileak daude batez ere, Zamudion, Sarrigurenen eta Madrilen dituen egoitzetakoak. Berregiturak eta prozesu horren barruan kokatzen da osagaien ekoizpena, ere kanpora ateratzeko erabaki hori. Enpresak ez du erabakiaren berri eman, baina dirudienez, osagai horiek merkatuan aurki ditzakeia da eta beraz, kostuak murriztu nahi ditu ekoizpena eten da. Edonola ere, Siemens Gamesak osagai horiek erosten jarraitzeko konpromisoarekin egingo lirateke salmentak lantegien etorkizuna bermatua izateko dena dela prozesua azterketa fasean dago oraindik. Siemens Gamesak ez du adierazpenik egin erabakiaren inguruan, baina Eusko Jaurlaritza jakinaren gainean dago. Eta nazioartera begira Italiak galarazi egin du atzerriko GKN ontziek Mediterraneoan salbatutako migranteak portuetan lehorretaratzea. Matteo Salvini, Italiako barne ministroa izan zenean neurri horren egilea izan zen. Ostegun honetan iragarri du orain 4 urte hartutako neurria atzera indarrean sartuko dela. The rescue operation is completed. The condition of the wounded? Still stable? The situation is stable, people are responsive. Still stable? The situation is stable, people are responsive. Gaurkoan Jon Bernat ekonomilaria eta EHUko irakaslea elkarrizketatu dugu Hamaika telebistan. Enpresa energetikoen irabazien afera jorratu du. Enpresa handien etekinak asko igo dira eta horretarako hainbat eredu daude kudeatzeko entzun. Gorakadaren ondorioz eta kontrako efektua sortzen dauen inflazio bera da fakturazioari igotzea eta konkretuki energia oligopolioaren fakturazioan igoera eta beren etekinak asko handitu direla. Orduan, hor sortzen ari dan egoera, badago eredu desberdinak hori kudatzeko, adibidez, Frantzian argi eta garbi ikusten da, soldatak igotzeko eta enpresa handiei zerga berriak esartzeko eskaera, eta beste aldetik, beste eredu apurtxo bete kontrakoa izan dira, Espainian ikusten duguna, esarri direla zerga berriak, esarri direla pentsioak eta soldatak eguneratzeko klausulak, eta erdian, dakogun gure Euskal Herri txikian, apurtxo bete Frantzian aldean kokatzen ari gara oraindik, hau da, ez dira zerga berriak iragarri, ez dira oligopolioaren gaineko neurriak onartzen edo trabak jartzen dira, ez bakarrik orain, bizik eta dela hilabete batzuk baitare, orduan, nik uste dut historian finkatu behar dela posizio bat, herri gisa, kasu honetan, justizia sozialen alde eta krisi energetiko neri aurre egiteko eraginkortasunaren bidezko politikaren bidez. Nabarmendu du azken 2 urteetako hazkunde ekonomikoa ikusita
zerga reforma progresiboa egiteko momentua dela, gehien dutenei zergak igotzekoa. Horri lotuta adierazi du Inigo Urkullu lehendakaria patronalaren alde lerrokatzen dela gatazka sektorial guztietan eta gehitu du arazoa ez dela langile falta, eredu ekonomikoan soldata eskasak eta prekarietatean nagusitu izana baizik. Eta formakuntza ekonomiko eskasadeko edo gezurretan dau. Nik argita garbi, bi egoera daude edo bi testu inguru daude ekonomian, hazkundekoak eta krisikoak. Nik ulertzen dut, krisia dagoenean, Espainiako gobernuak ondela bi urte egin zuen bezala, esatea ez dala momentua zergak igotzeko, zerga bilketa jeisten ari da, langabezia igotzen ari da, igual ez da, hor bai, esalik ez dala momentua krisi garaietan, edo krisi aurreko garaietan, zergak igotzeko, baina hazkunde maila izugarri eukin dugun azken bi urte hauetan, eta bereziki aurtongoa, bada momentua zerga erreforma progresibo bat egiteko. Kasu honetan, gehien dutenei zergak igotzeko, eta kasu honetan, gutxien dekorenei zergak igotzeko. Eski Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako aldundiek kontrakoa egin dute deflaktazioaren bidezko politikan. Zer da deflaktazioa egitea? Exentoa dauden familia xumei eserrez gitzitzea, ja exentoak dira, gehiengo langileria eta baita klase enpresari txikiak eta etekin apaleko enpresariei apurtxu bet opari fiskal txiki bat egitea urtean 50.000 eurokoa, eta gero, goi mailako errentak, errenta altuak, akzioak, etxe bizitzan errenta eta abar, jende asko irabazten dauenari, 500, urtean 500 edo 1.000 euroko zerga murriztea edo opari fiskala. Hori da logikoa krisi baten atarian gaudean esaten dutenean, apalenei ezer ez emotea eta aberatzei opari fiskalak egitea, hori egiten du eskuineko politikaria dana, eta ez apurtxu bet herriaren alde eta gehiengo langilearen alde politika egiten duena. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aurrekontuen aurreproiektua izan du hizpide eta adierazi du aurrekontuen benetako bilakaera kontserbadorea dela. Eguna, beti hasten gara puntu berean, urtero dira betiko aurrekonturiko berenak, betiko altuenak, trampa txiki bat dago kasu honetan, urteko aurrekontuak oso konservadoreak izan ziren, eta gero aurrekontu exekutatuak urte amaieran aurreikusten dana, edo urte amaieran egongo dira aurrekontuak asko saltuagoak izan dira. Europako funtsak ez ziren kontutan izan iazko aurrekontutan, eta gero fiskalitate, zerga bilketa igo da, inflazioaren ondori, orduan ez da konparatu behar iazko aurrekontu proiektuarekin, baizik eta iazko, aurton 2022ko aurrekontuak exekutatuarekiko dauen aldea, eta ez dau alderik. Orduan, dira aurrekontu oso kontserbadoreak, kasu honetan, ez dira eguneratzen partidak, batzuk bai, baina gehienak oso gitxi eguneratzen dira, eta gobernuak jolasten dugu, bi aurrekontu teorikoen beren iragarpena iazkoa eta urtengoa, eta beraien ikuspegi nominal batetik, ez? Baina ekonomian ez dugu horrean kalkulatzen gauzak, eta aurrekontu hauen benetako bilakaera, kontserbadorea da, ez dago egoerarik zentzu honetan ikuspegi orokor batetik. Orduan, nuztu grabea dela, eta gainera, badago salde asko, eta ikusiko dugu bihar zelako aurkezpena egiten du Azpiazu jaunak legebiltzarrean, baina langile publikoen eguneratzea oso basua izango da, 1% eta 5%koa oso basua. Aurtengo inflazioarekin 1,5%ko eguneraketan, Nafarroan 3 izango da, Espainian 2,5 eta 3,5 artean, ez dira ez da oso altuak, baina eske 1,5, sektore publiko greba edo mobilizazioak iragartzea sindikatuak, espero dugu, eta gero sektoreka eta komplexua da, baina osasungintzan, hezkuntzan, ez dira behar bezain beste, dekoguzen erronkei aurre egiteko iragarpenik egon, eta hori bai, autobideak, ibaian azpitik doazen tunel erraldoiak, eta kotxeen, txako, azpiegitura berriak, baina hori gure testuinguru honetan klimatikoa, krisi energetikoa, petrolean garestitza, nire ustez, begian da, Titanic batean gaude, eta Eusko Alderdi Jeltzalea da, goiko kabinan dauen, txapan edaten dauen oligarkia. Lan gatazkekin bueltan, baina gizarte arlotik aipatu dugu lehenago ere, zahar-etxetako langileen
Prekaritatea salatzeko beste greba sorta bat izan zen atzo Hego Euskal Herrian. Lurralde bakoitzeko egoera desberdina da eta askotarikoak izan dira aldarrikapenak. Bizkaian, Nafarroan eta Araban greba egin zuten atzo eta Labek agerraldia egin zuen Donostian jakinda beste herrialdeetan greba antolatuak zituztela. Adierazi zuenez Hego Euskal Herriko egoeraren errudun zuzenak patronalak eta instituzioak dira, zaintza sistema etengabe privatizatzen dutelako. Bi eguneko greba hasi dute Arabako zahar egoitza pribatuetako langileek. 1200 pertsonek lan egiten dute lurraldeko egoitza pribatuetan, eta lan hitzarmena negoziatzeko maila desblokeatzea eskatzen dute ELA eta LAB sindikatuek. Lan usteaz gain, elkarretaratzeak egin dituzte Arinez, Mercedariaz eta Gazalbide egoitzen atarian. Eta horrekin batera manifestazio eta autokarabana antolatu dute bi egun hauetan. Taldean, arratsaldeko 5etan, gonbidatu egin direla politikariak, ez? Eta hor benetan ikusiko dira, benetan interesatzen zaie batez ere partidu batzu nun, ez? Hasiten zaien hauan adinduen egoitzetako proiektuetaz eta holan, gonbidatuta daude bihar, benetan agertzen diren edo ez. Eta hor ikusiko dugu benetan interesa duten ala ez. Duela 2 aste berreskuratu zituzten mobilizazioak, sindikatuetako ordezkariek bilera bat izan zuten uztailean patronalarekin, eta hark negoziazioetan aurrera pausoak emateko konpromisoa hartu zuen. Salatu dute ordea oraino ez dutela urratzik egin. Urriaren 13an negoziazio maila desblokeatzeko asmoz, bilera bat eskatu zioten Emilio Sola Arabako Aldundiko gizarte politiketako diputatuari, eta joan den astean eskaera bera egin zioten patronalari, baina erantzunaren zain daude oraindik sindikatuak. Idatzi gaituzte esanez bildu algarela, oraindik ez daukagu inungo berririk patronalaren aldetik. Horrek erakusten du patronalak ez daukala inungo presarik eta oso komodo daudela dauden moduan eta dagoen egoerarekin. Sindikatuek iragarri dutenez 2 aste barru elkartuko dira, baina negoziaziorik egon ezean mobilizazioak eta grebak bere horretan jarraituko dute. Ogasun eta Finantza Departamentuak abian jarri du fiskalitatean ideia berritzaileak proposatzeko 2022ko edizioa Gipuzkoako herritarrei irekia. Lehiaketa honen helburua da ideia berritzaile horien bidez zerga obligazioak borondatez betetzeko laguntza zerbitzu berriak ematea eta iruzur fiskalaren aurkako borroka erraztuko duten ideia edota tresna berriak garatzea. Udane Arbeo lankidea Irune Jarza Gipuzkoako ogasun zuzendariarekin izan da. Ogasun eta Finantza Departamentuak abian jarri du fiskalitatean ideia berritzaileak proposatzeko 2022ko edizioa, Gipuzkoako herritarrei irekia. Lehiaketaren xehetasunen berri izateko 11ak Irune Jarza Gipuzkoako ogasun zuzendariarekin egoteko aukera izan du. Ogasun departamentuan daukagu oso erronka nagusi bat dela zerga borondatez betetzeko, herritarrak ahaldegun heinean lagundu eta gero iruzurraren aurkako borrokan aurrera pausoak ematea. Orduan ardatz horren barruan lehiaketa dago sartuta. Jarzak esan digu iruzurra kuantifikatzea ez dela erraza. Dena den Ogasun departamentuak iruzurraren borrokan aurrera egiteko kontzientzia ezinbestekoa dela ikusten du. Gu ogasunetik saiatzen gea ahal ditugun tresna guztiak jartzen hau errazteko. Adibidez daukagu zergabidea plataforma. Ogasunaren beste tresnetako balitzateke Ticketbuy sistema, datorren asteartean abiatuko dena. Ticketbuy azkenean da fakturazioa online egiteko sistema bat, eta horrek emango diguna ogasunari da eragiketa ekonomiko bat dagoen momentuan, guk eragiketa ekonomiko horren informazioa momentuan jasoko dugu. Eta horrek bai emango digula informazio asko Gipuzkoaren ekonomiari buruz, eta baita iruzurraren burruka horretan gure lana hobeto egiteko aukerak. Baina egia da mundua aurrera doala, teknologia aurrera doala, eta orduan beti ona dela beste ideia berriak jasotzea, eta ideia berriak eta bide berriak aztertzea ere, agian baliagarriak ere izan daitezke.
Lehiaketa, orokorrean Gipuzkoa herritarrei guztiei zuzenduta dago, baina egia da agian erakarri nahi ditugula pertsona profesionalak eta ogasunarekin harremanak dituztenak. Batez ere, gure helburua dalako zergak borondatez betetzeko ideia berriak jasotzea eta baita iruzurraren aurkako borroka horretan ideiak berriak baita martxan jartzea. Eta nolabait berrikuntza eta ekintzailetza ere bultzatu nahi dugu. Eta orduan, herritar guztiak gonbidatutak daude parte hartzeari, baina egia da agian ekintzailetzan edo ideia berritzaile bat daukatenak ere erakarri nahi ditugula. Bisari hori ez gain saritutakoek bi Gipuzko Berrilan enpresaren aholkularitza izango dute beren ideiak bizkortzeko. Saridunek aurrez onartuta beti ere, baldin eta ideia horiek berrikuntzaren aldeko prestakuntza programa eta ekintzen bidez bultzatu edo garatu badaitezke. Era berean berrikuntzaren enpresa kudeaketaren eta informazioaren eta komunikazioaren teknologia berrien arloko prestakuntza jaso ahal izango dute. Testuinguru honetan, 11ko lankideak Donostian izan dira, kaleko hautsa jasotzen, gertu sentitzen ote dute ogasuna, ordaindu beharreko zergak egokiak iruditzen alzaizkie, ikus dezagun. Zergak ondo daudela, azkenean hezkuntza ordaintzeko, medikuak ordaintzeko, gastu publikoak ordaintzeko eta beharrezkoak direla zergak hartzea. Baina bai uste dut politiko asko eta enpresari asko zergak ez dituztela ondo ordaintzen eta gero iruzurra egiten dute. Eta gainera bero beste batzuk ere bai diru askorekin gelditzen dira, alferrikan galdu egiten dute diru asko. Aberatzat gehiago ordaindu dezatela, langileak baino gehiago, bestela atzera pauso handia da. Eta dugu zerbitzu sozialek izatea horrengo bat eratzen dira, denotzatzen. Eta ados, denoi guztiko zaten zaigu ordaintzea, baina uste dugu merezi dela, bestela. Eta euskagun guztiak uste izango. Arazo teknikoak direla eta aurrera jarraituko dugu albistegiarekin eta aipatu dugu dagoeneko lerroburuetan Iberdrolak mozkin ikusgarrien berri eman du. Argindar konpainiak 3.104 milioi euroren irabaziak eskuratu ditu aurtengo lehen 9 hilabeteetan, ia ZP berean baino 29% gehiago eta datu horiek hobeak izan zitezkeen aurten diru sarreren 61% erabili baitu hornitzeko, iaz ordea 155 izan zen kopuru hori. Emaitza honen erakusgarri akziodunek jasotako dirua, iaz 9 hilabetetan 570 milioi euro banatu zituen akziodunen artean, aurten berriz 880 milioi izan dira. Bilboko Iberdrola dorrearen alboan, eman zuen atzo Euskal Herrirako energia estrategiari buruzko konferentziaren berri Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkideak enpresa energetikoaren irabazi handiak salatu ditu horrela Oterok, eta adierazi milaka herritarrek fakturei aurre egiteko zailtasunak dituztenean milaka milioiren irabaziak iragartzea onartezina dela. Gure inguruan energia faktura handiak ordaindu ezinik dabiltzatenak. Eta guzti hau gutxi baliz, kontutan eduki behar da, gaur egun, ehunka eta ehunka euskal enpresaren bideragarritasuna, etorkizuna, konprometitua dagoela, energiaren prezio altuak direla medio. Testuinguru honetan iragarri ditu Iberdrolak bere irabazi 1.000 milionario hauek eta horregatik onartezina egiten zaigu. Onartezina neurri handi batean irabazi hauek hain justu ere kontsumitzaileen, hau da, herritarren eta enpresen lepotik edo hauen bizkarrean egindako irabaziak direla. Hain zuzen ere, auzi berberaz galdetu genion atzo gurean gaur magazinean, Arantxa Tapia ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailburuari entzun. Nik uste dut Europatikan oso argi geratu dela zein izan daitekeen bidea, eta nik uste dut von der Leyen presidentak aukeratu duen bidea erabat ona dela, onargarria bakarrikan ez ona dela, eta hortikan nolabait gure ikuspegia oso baikorra da. Horrelako neurri batzuk jartzen baldin badira, nik uste dut gaina herriarentzako, herritarrentzako eta beste proiektu mota batzuk aurrera emateko ere interesgarria izan daitekela.
Asteburuan Tuteran 100 lagun bildu zituen manifestazioan euskararen zonifikazioari hor dago egin nahian. Nafarroako hizkuntza banaketa gainditzea nafar guztientzako mesedegarria litzatekeela aldarrikatzen dute eta auzi linguistikotik harago doan auzi bat dela. Nafarroa osotik heldutako 1000 lagun baino gehiago bildu dira asteburuan Tuteran euskararen zonifikazioari hor dago egin nahian. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute. Manifestazio alai eta jendetsuan Erriberako hiriburuko kaleak Biba el euskera de Corte Sabera lemapean zeharkatuz. Euskararen legea diskriminazio eta desberdintasun iturri bat dela salatu dute. Azken finean euskara ikasteko aukera berdinak ematen ez dituelako nafar guztiei. Baina euskararen aldeko keinuak goizean goiz hasi ziren Ablitasen. Bertan, Errigorak hasiera eman baitzion Erriberan euskara sustatzeko kanpaina berriari. Elikagaiekin kutxak osatzeko auzolan erraldoia eta jarraian bazkaria. Gerora denok Tuterako manifestaziora batu bitartean. Manifestazioa deituriko hor dagoko antolatzaileen gogarazi zutenez pasaden urteko azaroan jaio zen ekimena. Nafar guztiek euskara ikasi, ezagutu eta erabiltzeko eskubidea oztopatzen dituzten legeak kentzeko eta aurrera egiteko garaia zela uste baitzuten. Manifestazio jendetsuan osotariko lemak entzun ziren eta haien artean tokero entzun Tutera euskaldun iragarri zen. Navarra Suma kontzertu bat egin alizateko jarritako oztopoi erreferentzia eginez behar bada. Horretaz gain hor dagok Erriberako PSN eta UPNren ohiko mantrei erreparatu egin ziren. Izan ere irakurketan argi utzena izan zuten ezin dela euskara alemana, ingelesa edo frantsesa bezain errespetagarria denik esan. 3 hizkuntza horiek ez bezala euskara Nafarroakoa delako. Nafarroa ezin daitekela euskara gabe ulertu, ez eta euskara gabe Nafarroa. Eta Tutera Nafarroa bada, euskara ere bere hizkuntza dela aldarrikatu zuten. Dianatik Gardera, pasando por Altsasu, Pamplona y Tutera. Esan bezala, Erriberako hiriburuan antolatutako manifestazioan salatu dute zonifikazioa diskriminazio iturri dela. Iraia dela Torrekidearekin izan gara eguerdiko magazinean gai honi buruz hitz egiten entzun. Zenbaterainoko baldintzatzen zaituzte zuen bizitza zonifikazioak? Nire ustez zonifikazioak baldintzatzen du gure bizitza balde batetik ikasteko, ze ez daukagu, eta azkenan ez daukagu aukera ikasteko euskara ikastola publikoetan edo eskola publikoetan, eta ere ez beste leku batean. Orduan, alde horretatik ikasteko baldintzatzen dut, eta bai azkenan bizitzeko, ez? Ze adibidez, ni euskaldun berri naiz edo euskara ikasten dut, eta hori bazkenan ni joaten banez Nafarroara edo, Erriberara edo eremu ez euskaldun hori joaten banez, azkenan ez daukat eskubide hori euskaraz bizitzeko edo euskara erabiltzeko. Pixkat nire ustez bentsatzen du batez ere en esos dos sentidos, bai. Euskaraz bizitzeko guztiz baldintzatzen zaituztela alegia. Erriberako hiriburuko kaleak hartu zenituzten aurreko larun batean, Tuterako kaletara irten zineten zuzen ere, eremu ez euskalduntzat hartzen den horretan, ez da kasualitatea bertan izatea manifestazioa, beste hainbat eremu ez euskaldun bezalaxe, Nafarroan euskararen legeak egiten dituena, baina realitatea oso bestelakoa dela erakutsi nahi izan duzue. Azkenean guretzat egitea hor Tuteran, izan da pixkat alde batetik nik uste dut indarra erakusteko, eta guk bebai daukagu iritzi bat Erriberan, eta gu Erriberakoa gara, eta erakutzi nahi dugu gure indarra, eta hor gaudela Erriberan, Tuteran, gure zonaldean, eta nire ustez alde batetik horregatik egiten dugu, edo egin dugu hor, eta uste dut hori bebai da lehen lerroan jartzeko beste iritzi bat dagoela, eta azkenan iritzi hori guretzat da eskubide baten alde, eta eskubidetan alde orduan, nire ustez aukera edo haberlo hecho ahi, da pixkat
hori, indarra erakusteko, eta bai, hor gaudelako. Egiarra erakusi zenuten argi dago, irudietan argi ikusten den bezala. Nola ikusten duzu, ez? Eskubide linguistiko hauen aurka egiten dutenen jarrera? Ideologiarekin lotzeko aukerarik edo ikusten duzu? Bai, nik uste dut azkenean, bai, ez bakarrik ideologikoki, bai egon da, eta egoten da oraindik, baina bai egon da denbora pila bat hor politika, ez politika legalki bezala, baizik eta politika pixkat ideologikoki eta subjetibikoki. Hori pixkat egiteko azkenean Euskara ez dela untza, eta pixkat hori zertatzeko herriberako jende artean. Eta azkenean bai, hori izan da nire ustez politika bat, eta politika subjetiboki eta ideologikoki bat, eta nik uste dut azkenean, bai hori egiten du zatiketa bat Nafarroaren artean, eta gure ustez, helburu bat izan behar da kohesioa egiteko Nafarroan, eta horregatik aldarrikatzen dugu eskubide bezala Euskara. Nola uste duzue aldatu daitekeela egoera? Alde batetik, eta pixkat hori da hor dagoko, ez dakit dala ditu, baina hor dagoko aldarrikapen edo helburu nagusien egual gehiago. Helburu nagusiena da alde batetik, pixkat Euskara leku horietatik ateratzea. Azkenean herriberan dago leku bat bazter batean, eta gure helburua da pixkat leku horietatik hori ateratzea, eta hor pixkat egiteko edo pixkat instartzeko guretzat herriberakoak bezala bebai da gure hizkuntza eta daukagu eskubide hori erabiltzeko euskara, ikasteko euskara gure lurraldean. Eta kultur arloan, azken rock jaialdia rock musikaren eta haren aldaeren erakusleioa izango da hurrengo aldian ere ikusi. Aldiz, azaroaren 10-etik 13-ra egingo da Galdakaoko sormene jaialdia. Egun horietan, amatasuna, sorkuntza, euskara eta transmisioa izango ditu ardatz, Adi. Udazkeneko sormenen amatasuna, jarri dugu amatasuna sormena euskara eta transmisioa landuko ditugula. Transmisioa eta euskara dira gure lan ildo eta ardatzak egiten dugun guztian, sormena ere bai, eta horri gehitu diogu amatasuna. Zergatik ikusi dugulako azkeneko urteetan asko plazaratu direla amatasuna, sorkuntza eta euskara harikatzen dituzten kultur proposamen. Bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. Eta gaurko musika zuzenean saioan, Merina Gris taldea izango da protagonista. Aurrerapen txiki bat egin digu Koldo Otamendi aurkezleak.
Merina Gris taldea gaurko protagonista. Nortzuk dira Merina Gris? Alaxe da, Merina Gris taldea bere identitatea izkutuan gorde duen musika talde bat da, eta gu ez gara izango hemen hori desbelatu denak. Baino, beraiek, Sara, Pascal eta Julen dira, eta 2021 urtetik ari dira martxan. Ezagutzen ez duenarentzat oraindik, zenolako doinuak ditu taldeak? Bueno, esan daiteke taldeak bi iturrietatik edaten duela, ez? Alde batetik ohiko rock o pop giroak badira diskoan, bateria, gitarra eta basua egindakoak, eta bestetik ere badira elektronika giroak, hau da, teklatuak, samplerrak eta sintetizadorekin egindakoak. Musikalki anitza da aterauten diskoan bestelako askotariko doinuak entzun daitezkelako, eta hoberena norberak entzun eta gustoko duen ikustea. Aipatu duzu 2021an sortutako taldea dela, baina dagoeneko esan daiteke asko ezaguna ere badela, eta jende batean sarei esker izan da hori. Bai, alaxe da, taldeak izan du nolabaiteko estrategia bat diskoa plazaratzeko orduan, ez dute diskoa atera eta gero kantuak banan-bana zabaldu, baizik eta kantuak atera dituzte lehenengo, singleetan, audio pistetan edo bideoetan batez ere, eta gero kantu guzti horiek bildu dituzte vinilo batean, Zerua orain izenpean eta ondela hilabete pare bat argitaratu dena. Eta hain zuzen ere, urte honetan eta batez ere udako partean, kontzertuak ez dira falta izan euren agendan, eta baita ere ez, datozenak larun batean bertan ere izango direlako hemendik hartu. Bai, alaxe da, taldeak uda beroa izan du, kontzertu esente eskaini dituzte, uda honetan kontzertuak borborka egon dira, pasaden urteetako debekuak, baldintzak gutxitan, eskasetan egindako emanaldiek alde batera utzi dira ja, eta uda honetan zuzeneko musikaz gozatzeko aukera izan dugu eguneko unean, eta bideo horretan Merina Gris uda honetako talde esanguratsuenetako bat izan da, ez? Kontutan izan behar da, talde berria dela, egitasmo berria dela, eta taldek diren honetan, 30 kontzertutik gora eskaintzea talde baten lehen urtean eta lehen diskoarekin gauza handia da, eta Merina Grisek lortu du. Areto txikietan izan dira, festivaletan aritu dira, herriko jaietan, eremu guztiak ikutu dituzte, eta esango nuke hau ibilbide luze baten abiapuntua dela. Kiroletan berriz oraindik ere euskal selekzioek bide luzea egin beharko dute ofizialki lehiatu ahal izateko, baita surfekoak eta euskal pilotakoak ere. Atzo EAJak eta PSOEk kirolaren legearen inguruan lortutako akordioa aurrera pauso handi bat dela diote federazioetako arduradunek, baina aitortu dute zaila izango dela aurrerantzean egin beharreko bidea. Ondorioz, Euskal Herriko instituzio eta eragilei honako eskaera hauek egiten dizkiegu. Munduko pilota batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakia. Nik uste berez akordioa aurrera pauso bat badela, eserri izatetik zerbait izatera badalako aldea, baina hor pixkat aztertu beharko lirateke baldintzak eta zehatzago, ez? Batez be, zer gertatzen den Nafarroa eta iparraldeko pilotari, surflari edo kirolariekin. Baldintzak badira, EAen bizi direnak bakarrik lehiatu ahal izango direla selekzioaren izenean, ez dakit, hor, nazio ikuspegi batetik, ez dakit zenbaterainoko aurrera pauso izango litzateke. Ostegun honetan, urriak 27, Lauterdiko banakako master laboral kutxa txapelketa aurkezteko ekitaldia egin dute Bilbon, Bilboko Itsas museoan izan da goizeko 11etan ikusi. Beste batzuk gingo dugu zor katean gainean. Lotari kasuak. Yo no tengo ellos, faltan lo mismo. Txapelketarik onena delako, banakako txapelketa delako, bertan jakingo dugulako aurtengo pelotari onena zein den. Dugu Olatzarri Zabalaga bere lesioak ere atzean utzita, eskuetako minak atzean utzita. Orain aurre egingo diote, asteburu honetatik hasita, abenduaren 10ko final eguneko data
horra heldu arte. Eta gogorra izango dela, azkenien maila altuko pelotari asko dauz adar guztietan, eta orduen ez dut uste erreza izango dani txapela hori irabaztie. Turrak 2023ko edizioan eskalatzaileentzako ibilbide ezin hobea aurkeztu du Parisko Biltzar jauregian. Bilbotik irtengo da uztailaren batean eta lehen 3 etapak osorik izango ditu Euskal Herrian. Aspaldi amestutako Grand Pays Basque egia bihurtu da. Eguneko kontuak hala iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Merina Gristaldiaren Ardi Latxen herrian kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Ondo izan. Ilunketan ikuste zein omen da zure zauria.